Goizak hiria ezagutzeko tartetxoa eskaini digu. Eta horretan aritu gara, pikin bat jakin minez eta beste pikin bat partidaren zurrunbiloaz eta urduritasuna zahazteko. Horretarako ordea, onena Manchesterrera ilusioz gerturatu diren 6.000 bisitariekin topo egitea izango da. Donostiarrak, ze bidai egin duzue Manchesterra iristeko? Donostitik irten ginean, Burdeosaino kotxez, han galdi hartu genuen Bristoleaino, eta Bristolen kotxe alkilatu eta Manchesterra. Atzo aliatu ginean, eta... Eta Manchesterrera bidai hori egin, eta museora etortzeko? Parrandaratea horretik, bizkat museoa behiratu, hiria bizkat ezautu, ez? Zerbait gehiago, ez? Partidua ikusi bai, baina, zerbait gehiago nahi genuen, bai. Guk esan genuen, ikusi genunean ja zozketan Manchester, esan genuen, horrea, bagoaz, seguro. Oporrak eta dena kuadratu ondo lanian, Old Traffordra etortzeko. Hau bizitari guain behin bakarri da guretzat, ez? Real Zare bezala, kristona da, ez? Manchesterren jokatzea azkenean. Ondo, badakizue Old Trafforden sartzeko lege batzu daude? Prohibizio batzu. Irakurritu. Irakurritu zuen. Danak inkumplituko ditu. Bueno, ikusi dut bat, ezin da edan, ezin da erre, ezin da sartu Manchesterreko saleen armaietan, ezin da musika instrumentorik eraman, ere? Ja, bai, bondoak eta ezin diala eraman ikusi ere. Guk kartel txiki badako hau bakarrik. Pankartatxo batek are, Jartzeu metro bat, luzera 2 metro eta zabalera metro bat izan ditekera, gurea pixkat handia bada, baina espero egu sartuko, Gero behiratuko dugu Zutik taldea, oain sortu dugu Realeko peña bat, zutik taldea, eta bueno. Manchesterrek izar asko dauzka. Zein, esango zenuten onena dela? Rooney, Van Persie. Rooney edo Van Persie, ez? Home, Giggs dago gero. Mitoa da, ez? Futbola gustatzen zaigun ontzat, pertsonai berezi bat, gaina gu, gazte xamarragea denak. Eta txikitatik batzen, Ryan Giggs jokatzen, Manchesterren, eta bueno, haizu, Reala beren kontra jokatzeare polita da. Nondi zatozte? Egetatik. Ze bidai egin duzue ona iristeko? Gaztizetik urten du eta Gaztizetik ontxe Londres Manchesterra heldua goizeko 6 ingurua. Zuzenian? Bai, zaurutan datea zateba? Posterdiak eukio gan buelua. Da hor orduetek ambizioan... Irutoretan ekazteizen hauzu? Ondo. Atzo torre ginean Jotasoako Elgodartar 8, torre ginean Bilbotikan, Bilbao Dublin, Dublin Manchester. Ze bidai egin duzu ona iristeko? Santanderretik. Santanderrera jun, da handik zuzen? Ez, Londres. Eta gero... Baina gu bilok astelenian etorri ginen Londresea, gaur honea, hemen ingo loingo deu, eta gero jungo gea berriz Londresa. Gukin dugu Santander Malaga, Malagan aeroportun loin, lurren eta hola, gero Liverpoolea eta Liverpooletik Manchesterrea autobusez. Jungaitu behar indikan Düsseldorfea eta Düsseldorf Manchester. Atzo gabien Malaga junginen, Malaga nindeulo eta gaur goizin Malaga Manchester torregea. Nondik etorri zaten? Donosti. Egatzin hartu genuen Reusen, gero hemen ondoko herri batera iritsi ginen eta kotxe bat hartu eta pare bat ordu konduzitzen eta azkenean atzo batean hona iritsi ginen. Ondo, pozik. Eta Reusera zelan? Egatzi kotxez, bai. Bueno, eta bain Manchesterrara jende asko etorri da, eta baina garai baten bigarren mailan ere jondak zan urrutira, eta bueno, zu behak itibitzen zinatela, ezta? Bai, ibili gea, hombre, bigarren mailan... Bigarren mailan egon gera Huescan, da Cádiz bai, da, bueno, pizka mugitxu bera. Premioa ez da bakarrikan jokalarientzat, afesionatuentzat ere premioa da etortzea. Betzak ez duen erregalua da etortzea. Naiz eta galdu. Ira zingo du, baina naiz eta galdu da premioa. Momentu honek, momentu hona da eta aprovetzen behar da, baina txarretan egon da, gaur aprobetxau, disfrutau eta erazten badego, hobeto.
Gijonen egon ginen, bigarren mailan zegoenen, eta 1000 pertsona egon ginen, eta kale jira, gaur bezala dagoen kale jira antzekoa egongo da, baina han 1000 pertsona izan zian, eta kristona izan zen, eta gauza 7.000 dira, eta baita kristona izango da. Bai bigarren mailan, bai lehenengo mailan, Realagatik, hasta la muerte! Cádiz, Salamanca, Soria, Malagara lehen urten, baina lehenengo mailan ja. Jokalarintza bakarrik ez zuentzat ere hau, premio bada hona etortzea. Guriok Leverkusen izan ginen baita. Bai. Aste bete genuen, Alemania baino bai. Ondo bizizat, ondo montatzen duzu ez biak. Bueno, hombre. Novena. Pues ginen Huescan, Gidon egituan, Mendizorroza, el día que nos subimos, Salamanca, Cádiz ere nahi, bueno, bera bai. Sentitzen zara hainbeste realzaleen artean? Atzo, proben, dabar zinen eta baita, proben. Eta gaurko partidurako emaitza bat? 3-2 Man United. Got to be, is that? Bueno, eta emaitza bat esango jasue? Bat eta bi. Bat bi. Bai, uste bai. Danek bat bi? Bai. Ni utza be. Ni bat eta hiru. 1-3. Bai, bat iru. Bat eta bi. Seguru ikusten Bat eta bi. Bat hiru. Nike bat iru. Utz eta bi ibasi eta etxea.